badirudi immigrazio fenomenoak jarraituko duela, pertsonak kanpotik etortzen, pertsonek etortzen jarraitzen dute, eta kalkulatzen da, Xabier Ayer diri entzuten diogu, urtero 10.000 lagun etortzen ari direla, eta aurre ikusten da, etorriko direla, urren urteetan, baina etorriko ez balira, jende gehiago etorriko ez balitz, dagoen anistasuna hor dago. Eta etorri da gelditzeko eta erlijioari dagokionez, adibidez, badakigu bigarren erlijioa gaur gure artean dela islama. Eta izango da, 20 urte barru zirazki ere bai. Eta, bueno, ba, hor dauden azal koloreak, ilemotak, ez? Ba, hori dala ja gure paisajearen partea. Bizikidetza honetan dilema batzuk sortu zaizkigu, eta haietako batzuk lotura daukate generoarekin, ez? Eta ikastetxean denbora pasatzen da, baina dilema hoiek hor daude, batzutan trabatuta gaudela sentitzen dugu, batzutan badirudi ikastetxe bakoitzean zerotik hasi behar dela usnartzen egoera bat sortzen denean. Eta, bueno, ba, ez dakit zuek nik bezala badakizue, ba, ez da, ze kezka dauzkagun batzutan, ba, jarrera batzukin, edo jokaera batzukin, edo familia batzuen balioekin, eta hori komentatzen dugula klaustroan, berritze eguneko teknikariekin. Begira, ekarriko dut, denetaz ezin izango dugu hitz egin eta ez nuke nahi oso modu orokorrean hitz egin. Orduan, ekarriko dut gaira leku konkretu batera, hain alde neinean, ez da? Nik esango nuke, korapilo bat baldin badaukagu eskolan gai honekin, kulturartak dekotasuna eta generoa, dela familia eta ikasle musulmanekin. Hori da, eta ez bakarra, eh? Baina esango nuke, zeo zer iruditzen bazaigu apur bat zaila, edo, ba izan daiteke hau.